ginezen zailera, kaitzu iraide, zer ikusiko dugu hau? Egun, ere, hau esan dut ziren jendea, jaia, kultura eta kirola ezagutuko ditugu. Casimiro, y le queremos hacer unas preguntas. Es una persona muy importante en Santurce porque es muy famosa y le queríamos preguntar pues unas preguntas sobre Santurce y así. Hola, Casimiro. Hola. Querríamos saber por qué elegiste Santurce para venir a vivir. Bien, yo no nací en Santurce, nací en un pueblo de Valladolid. Y cuando tenía 17 años me vine a Santurce. ¿Por qué la elegí? Pues porque había aquí un familiar que tenía una casa, entonces me vine aquí. ¿Y desde cuándo que trabajas con los niños santurceanos? Yo empecé con niños, pues hace muchos años. Muchos años, pues empecé en Boy Scouts, en Mamarita, con niños. Y estuve, pues aproximadamente, fue antes de que, cuando vine de Gamiwi, que vine con 22 años, y estuve 20 años, por lo menos, con Boy Scouts, haciendo salidas, haciendo campamentos, y haciendo muchas actividades con el tiempo libre. Después bajé a atletismo, y en atletismo llevo exactamente 32 años. Y también, ¿es cierto que eres uno de los fundadores del Biotfastia, del colegio de aquí de Santurce? Efectivamente, sí. Cuando intentamos fundar el Biotfastia, no teníamos un tubo, era la época de la dictadura. Entonces nos juntamos un grupo de gente que estábamos en Mamariga y necesitábamos dinero para intentar alquilar una lonja que estaba ahí abajo en el río Gastea, donde está Juan 23. Pues lo que hicimos es recoger cartones, recoger botellas, bueno, hubo que coger gente, y la verdad es que había que coger gente que no tendría apellidos vascos, Tibria que tenían a los vascos, sus apellidos y tal. Entonces, mi apellido es Pérez, pero bueno, yo fui uno de los fundadores con otros muchos y estaba ahí hasta muchos años. Vale, pues eso, todo, muchas gracias. Gracias, Casimiro. Muchas gracias a vosotros. Orain, Santurtzeko eguraldia aztertuko dugu. Baina lehenengo iragarkia. Kuiko esnea. Betidaniko esnea, Santurtziko esnea. Zenbat urte dela mazue esnea hau egiten? Ba, betidanik egin izan dugu hemen esnea, gure aitonan monek honetan lan egiten zuten eta guk ba, jarraitu egiten dugu. Hau da, beti zeran dezen mendia? Bai, beti. Eta orain ba, oso espezioa egin da gure esnea eta, bueno, ba, oso guzti. Nola ditzen da? Kuiku, kuiku esnea, betidaniko esnea, Santurtziko esnea. Kaixo, Santurtziko eguraldia normalean euritsua eta hezea izan ohi da. Gaur goizan adibidez txirimiria egin du, baina justo grabatzen hasi gara eta ikusi alduzuen bezala txirimiria gelditu dira. Baina arratsalderako espero dugu euri bortitzak izatea. Santurtzin egiten den ohitura zehar bati buruz hitz egingo dugu. Horren izena kornitez da. Hau ezpatu egiten den egunean, jendea zerantez mendero egiten da eta ambaskatu egiten du. Hango bastaria oso formatua da hemen, eta el kornite deitzen da. Hoi bat da eta berbarruan txistorra da, horretzen eman ezake. Gainera, antzinean, umeak zuilek igotzen ziren eta anjolazten zuten egun zen. Pasaten astean egun hau horrezkatu genuen, eta gure lankide batzuek egin zituzten bideoak eta argazkiak ipiniko dizkizuen. Kornitez jaia betidanik ospatu egin da Santurtzin. Hain antzinetik eginda, jadanik ez dela bere jatorria ezagutzen. Baserritarrek diotenez beti egin izan da, baina jendea ez da esantuak agurtzera ez ermitak bizitatzera igotzen. Hipotezi baten arabera, guda karlisten ondoren herritarrak iturriko uraren bila eta soldaduen soberakina jasotzera igotzen ziren. Noiztik igotzen zara Serantes mendira Kornitez egunean? Betidanik igo naiz Kornitez egunean, txigian nintzenean, amarekin igotzen nintzen eta gaur egun balagunekin.
Zer iruditzen zaizu ohitura hau? Ohitura interesgarria iruditzen zait, alde batetik areagotzen duelako, egun honetan jendea igotea mendira, eta beste aldetik disfrutatu dezakegulako egun ederraz, ez? Eta paisaiaz. Eta urte honetan nola ikusi duzu festa hau? Jende asko, jende gutxi? Jende ugariko da, naiz eta gaur ez egin egunik onena, dainotuta egota batik, baina bueno, beste urteetan gehiago igo da eta beste urteetan euri egin du, así que gaur egun ona da. Kaixo, gaur gaude hemen Amaiarekin, euskal dantzak dantzatzen ditu eta horri buruz hitz egingo dugu. Egunon. Kaixo, Amaia, noiz sortu zen zure dantza taldea? Pues nire dantza taldea Bihotz Gaztea da eta 1977an sortu zen eta bueno, duela urte asko hasi ziren aitonak eta monak eta gero haien semeak eta haien bilobak joan dira taldean dantzatzen eta bueno, erain jende asko dago. Eta umeak zenbat urterekin hasten dira dantzatzen? Normalean 5-4 urte dituzte ume txikienak eta bueno, gero egoten dira 20 urteetaraino edo eta batzuk joaten dira taldetik eta beste batzuk geratzen dira, baina bueno, ondo dago eta gero ere badaude helduentzako erromeria saioak eta badaude 60 edo urteko Jon Andrea. Eta zuk zenbat botatako dantzak egiten dituzu? Bueno, pasugu normalean ensaiatzen ditugu ia mota guztietako dantzak, baina gero kalean egiten ditugu Gipuzkoako dantzak gehien bat, agurra eta makitxiki adibidez. Herrietan erromeria badaude, jausiak egiten ditugu, zazpi jausi eta horrelako bat. Harri eta garri dago gustatzen gaizula, baina zergatik jarraitzen duzu hau egiten? Oso txikian nintzenean hasi nintzen, lagunak apuntatu zirelako, eta gustatu zitzaidan, eta orain baditut hor ondo pasatzen dugu ensaiatzen, jendeari erakusteko gure kultura, eta uste dute oso polita dela. Ezkerrik asko, Amaia. Bueno, hau izan dugu zela gaur. Ez dut eta dut ikustara.